gizartean legitimatu eta hierarkizatu egiten dira balore batzuk, ez? Inposatu egiten dira balore batzuk, eta hor nolabait eskolak egin behar galde, bere buruari galdetzen behar dio dana da, eta planteatuin behar dana, bueno, balore hoien transmisoreak izan behar geha, edo eskolatik zerbait kuestionatzen behar dan. Bai? Eta hor, apostu bat egin behar dugu. Gainea, bueno, deno dakigu, arazo sozial guztiak eskolari begira dauz. Horrek ez dut zan nahi, motxila guztia gurietako dala, baina parte bat, responsabilidade bat badaukagu. Bueno, orduan, gizarteak ere ezartzen ditu arau batzuk. Normalian, lotuta daude balore hoiek, inposatutako balore hoiek, edo nagusi diren balore hoiek bermatzeko. Balore hoiek jerarkizatuta daude. Jerarkia horrek, balore hoiek jerarkizatu egiten dute ere rolak. Ez da gauza, ez da berdin konsideratzen guztion lana, ez? Inkluso eskola barruan jerarkia dago, inkluso egiteko moduak, bueno. Baloreek definitu egiten dute kompetentziak. Hau da, beti jartzen dut adibide hau, baina nizto garbi ikusten dala. Sexualitatea garatu egiten da, ez? Kompetentzia da. Sexualitatea gure eskeman lotuta badago inposizioekin, indarkeriarekin, abusuarekin eta abar eta abar, ba, badakitzu hor zer agertzen den, o sumisioarekin, baita ere, inkluso plazerra ez bada inundik inora agertzen, garapen horretan, pues, badakigu zenolako sexualitatea garatzen ari garen. Horren, importantea da, konsiente izatea, garapen horretan ze balore dauzen atzetik.